baltsa lehiaketa omen dago hemen. Handa. Bira, han daude baltsak. Eta onata doz, ezta? Bueno, nola dauden oso urrun oanikan, bitarten aprobetxatu behar diu, eta, beste lehiakidea topau. Hauek oso gaztia dira. Euskaldunak edo? Bai? Ta, nirekin lehiatzeko prez? Bost baio saioan? Galdera? Nori gustatzen zaio? Hauei, baina hauek sobera gaztia dira. Izatekotan edo... Zure... No, castellano. Ordo, zu bai? Ordo, izagutzen zu programa? Bai? Venga, bost baiet. Venga, mikro eta hasiko gara. Eta zuek hemen formal, Formal demonio, xintxo hemen. Venga, hasiko gara. Venga. Bueno, aurrak eta formal, ez? Xintxoa dia? Bai. Atxa bezala da ama bezala? Atxa bezala. Atxa bezala ardot. Eta atxak nolo dizena? Txomin. Txomin, bueno, placer bat. Berdin. Zertaz, agustarra do? Ez, zarautzen bizi naiz. Bai. Baina errenterikoa. Hombre, errenterikoa. Bai. La villa de más alegría, ¿no, Dori? La villa eso, por la Magdalena. Bueno, bakizu, bost baiet, galderak egingo dizkizut, zuk erantzun. Vale. Alek eta bekin. Eta zure jakindori esker, dira euskara eman. Edo besteena. Edo bestela zero, bueno, grato que zara segun bezala. Edo bestela zerez, edo besteen jakituria. Bueno, oso ondo. Bueno, hasiko gara. Aprobetxatu beharko dugu, hasiko gara, bega, denbora. Zein herrialde da jaiozen Laura Pausini abeslaria? Laura Pausini, Bai. herrialdea. Bai, nungo da? Italiakoa. Bai. Bai. Denbora. Mira, 7 segundo besterik ez. Italia jaio alda, Laura Pausini. Abestu italiarraz, abesten du, gero... Bai, zuzen, Italia jaio zen, oso ondo, txalotu pixka. Oso ondo, txaka, €1. Aurrekin eta bainikan bauz aukera, barranda itxiko? Bueno, pixkat. Beti dago norbait, ez da? Nahi zan ezkero zerbait hona, Bueno, venga, denbora. Nola ditzen zen Pantera Arrosaren inspektoria? Pantera Arrosaren inspektoria. Bai? Nola? Inspektor Clouseau. Clouseau, bai? Bai, denbora. Inspektor Clouseau. Bai. Eta ja izena ematen badiaztu ja borobiltzeko. Ba, ez izena ez, baina... Inspektor izan daiteke Jacques Clouseau. Bai? Bai. Bai, zuzen, oso ondo, bertso €1, oso ondo. Taka. Venga, ja, bi galdera, bitan asmatu. Ja, arratu daiteke. 18 segundo besterik ez. 18, tarrela 5 minutu. Martxa ona. Eka, bueno, hartu duzu ja... Abia, dira hartu duzu ja. Pixka bat. Bueno, jarra ezagun. Bain zer da, baltzen iztu... Bira, hortzen mentxa datoz, ja. Bain datozte pirata. Ja, gero eta urbilego da hortxe, bira, xanti eta bira atxe. Piratak edo dia? Bai. Piratak. Eta bain zer da, bertako kuadrilek eta... Kuadrilak indako txalupak, aber noiz iristen da lehenuo portutik honea. Denbora, zein herrialdetan dago munduko arresirik handiena? Arresirik handiena, Txina. Bai, seguro? Bai. Denbora. Txina do arresirik handiena? Muralla Txina delakoa, arresia... Ez da izango Bilbon. Bueno, Bilbon... Ez da izango Bilbon, edo Bilbotarrekan ala garrango dute bitza. Aile dena dakate handia. Bueno, Txina diozu, eta bai, zuzen, Txina daukagu. Txaloto, oso ondo. Publiko gaztea dakagu. Dakau, oso publiko gaztea. Bueno, 26 segundo. Ondo. Eta ja, zenbat ja, 60. Ondo. Kejatuko zea ba? Ez. Bueno, ja nola jarraitzen duzu. Denbora, zein archipelagotan dago Lanzarote? Archipelagotan dago Lanzarote. Archipelago Lanzarote... Bai. Kanarietan. Bai? Kanaria uarteak? Kanaria archipelagoan. Bai? Zogeran, bai? Bai. Denbora. Hausartia hor, pentsatu gabe asko, tak. Ez duzu bitan pentsatu? Ez. Lanzarote. Kanariar guartetan. Bai? Bai, zuzen, oso ondo, beste behin. Taka, bertso €. €80 eta 40 segundo besteik ez. 40 segundo eta €80 patrikan. Ondo. Ez dakit zertan ikutu lan, baina hainbeste diru... Irakaslea. Irakaslea altzea? Posak ezin dut arratu asko, bestela gero... Bino, zeren aztea irakaslea? Zer ematen duzu, denetatik pixkat? Eziketa berezia. Eziketa berezia? Orduan, denetatik pixkat. Osea, bai matematiketan, bai, dentan aditua pixkat. Pixka bat. Bueno, baina arte, 5 galdera, 5 asmatu duzu. Ez, lau. Larogei? Larogei edo egun dituzu, a ber. Bat, bi, larogei. Orduan, lau, oso ondo. Lau, biderogei, larogei. Zure klasean aprobatuko nuke, ezta? Bai, oso ondo. Bega, demora. Nork sortu zuen 1878an munduko karta enpresa nagusia. Munduko? Karta enpresa nagusia. Munduko karta enpresa nagusia. Nidea. Nork, galdutu bezala. Nork sortu zuen 1878an. Hauek igual, barkatu euskaldunak. Bai, euskaldunak. Ez baina utzi baina. Ez, gutxi, ez dut nahi. Zuek euskaldunak, galderatxo bat. Bueno, galdera.
A ver, ayudarle, oye. Agustegi euskaldu, hau naparra, Bueno, baina euskeraz bai, 1800 urtean nork sortu zuen munduko kartik enpresa nagusiena. Zein? 1800 da piko garren urtean, munduko kartik enpresa nagusiena. Karta, jolasteko. Heraklio Fournier. Somen irakaslea. Hemen txator, Eskerrik korrika, asko. hemen txator. A ber, Heraklio Fournier. Heraklio Fournier, bai, denbora. Esaten zuten etzekitela, eta gero... Bueno, eske bapatean jendik badakila asko. Bai. Ne hortan batzutan harrituta geratzen naiz, Zeba, lehenbaizu ikusten dute kamera Bai, urduri. Eta gero bitan pentsatuta, izan dizute. Fournier kartetan jartzen duela hor barajetan. Izan laike, ez? Izan leike, ez dut diozu, Heraklio Fournier, esan dut. Fournier. Bai. Ala errandizute, eta zuzen, oso ondo. Bueno, alarea bintzate Fournier, kartak ez dakiz zer, ja, zehozter bazen egin bintzat. Nik berak esan du nian, orduan, Fournier Orduan kartetan. etorri zaizu burura. Bai, oso ondo. Denbora, zein da abuztuaren 12an jaiotako baten zodiako zeinua? Abuztuak 12, txika zuen neska Zein da gaztiak. abuztuaren 12an jaiotako Zodiako baten zeinua, zodiako abuztuak zeinua? 12. Abuztuak 12. Bestela hortik galdetu, Txomin, bestela galdetu hortik. Leo. Bai, Leo, denbora. Neskak asko dakite, ota. Bueno, neskak Oso ondo. eta... Ja gaina gazte hauek eta zuei euskara asko dakite. Bai, Eta gero kaleko unibertsitatea hor dago. Hor dago. Nik hortan asko ikasi dut, Kaleko unibertsitatean, eskolan zertxo bai, kalean asko. Bueno, orduan, abuztuaren 12an. Leo, oso ondo, bertxo gai euro. neskak, eskerrik asko. Zuzen. Jak, beste bat. bueno, ja, 1 euro, Gehiago. 120. Bai, ja sei, bai, behintzat. 6. Eta, ber. jode, minuto bat eta berrogita, Bai, 11 sei. segundo. Ondo. 120 euro ja. Aldatu lan etorri gurekin, bol baietzea, euro lehiatu gurekin, Vale. lasai. Ni pozik, Bueno, bajarito behar dio. Denbora, zein abizen dute pantxoak eta peioak? Pantxo eta Pello. Bai, zein abizen dute pantxoak eta Euskalduna? peioak? Ez? A ber, Euskalduna... Zuk Euskalduna? Euskeraz bai? Mi amiga habla Sevillano, Pantxoa. nada. A ver, Pancho eta Abizena, Pello. Pello, abizena. Euskaldunak bai? Pancho eta Pello nabizena? Mira, horre. Pancho eta Pello nabizena? Pantxo eta peio Pancho, dizenak. abizena. Carrier. Pantxoa eta peio, Vale, bai. venga, Pancho probatzea. Hemen txator. A ver. Carrer. Garrer, eta? Carrer bakarrik esan diate. Zer Bi dira, karo, pantxoa eta peio. Pantxoa eta Pello bidia, Carrer eta... Hospital. Epa. Hospital. Hospital, denbora. Joe. Orduan, a ber, bota bizenak. Carrer eta hospital. Hospital, zuzen, ondo. oso ondo, bertxe bai euro. Mira, ondo. Bilak, oso ondo. Oso ondo. Bueno, gierran dizute bintzat. Bai, kafetxoa gonbidatzeko agian bai, baina asko dia, Bueno, pues, gehiago, esmatuta gitxo. Lase, baindikan, eunta berrogeia. Bai, handikan, Zu errenterikoa zea eta Bai. zarautzen bizi. bai. Gipuzkoarra peto-petoa. Bueno, pixka, bai. Eta Gipuzkoa zautzen alduzu. Pixkat. Pixkat? Tokatu zait, tiki. Bai, biltzea, ze eskoletan taula... Bai. Bueno, bai, ikutu zagun. A Zakita ver. hemen izan du zaren. Denbora, A ver. Gipuzkoako zerritan dago Antiguako ermita bezala ezagutzen den Santa Maria Baseliza. Zango duka. Santa Maria Baseliza. Bai, Ni idea. Santa Maria Baseliza, Gipuzkoako zerritan dago Antiguako ermita bezala ezagutzen den Vale. Santa Maria Baseliza. A ver, chicos, beste bat. Santa Maria Baseliza, Eliza. Gipuzkoan Santa Maria Baseliza, parrokia edo. Ondarrukoa? Ondarroa Gipuzkoan aldo. Ondarroa Bizkaia da, Gipuzkoa izan behar du. Donostin? Bai. A ver, Oe, jabi kafe. A ver. Donostian. Donostian seguro? Ez, baina ja esan dute. Vale, pues Nik denbora, nire, bai, denbora. 76. Ze herritan esan dizu. Ez iritan. Amigo! Orduan zerrek, beste kafe bat eskatu dizu? Ba ez. Ez niak enduko jo. Batien ondo esan dizu, bestian gaizki. Beraz, 0. Ez, Zumarragan dago. Zumarragan. Bueno. Bai, Antiguako ermita. Antigua, badago auzo bat Antigua Donostian. Bai, Antigua Antigua auzoa. Hoi da. Baina, Zumarragan dago. Zela bi. Nik eskatzen nuena. Aitak Bueno, jakingo jarritu. zuan. En? Aitak jakingo zuala. Zeba, zerra, zure Zumarragakoa? Ez, baino
ermitak eta ama virginak eta kolekzionatzen dituta, Bai, seguro. Bueno, irut, ezak esan duen, irut hogeita amasei. Irut hogeita amasei. Bueno, jara izagun, denbora, norke zuzendu zuen txakur andaluziar bat film laburra. Txakur Andaluziarra. Bai, txakur andaluziar bat Bidea. film laburra. Nork zuzendu zuen, pues venga, mucho. Txakur Mucho, Andaluziarra, film laburra. Txakur Andaluziarra. Film laburra. Kortometraia. Venga, lau minuto Perro ya. andaluz. Lau minuto. Perro andaluz. Nork zuzendu zuen. Bai, perro andaluz da. Claro, txakur. Txakur andaluziar bat, Baina, bai. zuzendari. Ah, Buñuel. Buñuel. Venga, Denbora. denbora. Ez dut eskatu, Nik ez ez dut da. ez dut eskatu itzultzia. Itzultzia ez. Txakur andaluziar bat, baizik eta nork Zuzendaria. zuzendu zuen film labur hori. Claro, Eta bueno, bigarrenean esan dizute, Buñuel. Buñuel, Luis Buñuel. Ba, hartuko Bai, dugu. Bai. euro. Ez, baina hartuko dugu. Ba, ondo! ondo. Bai, Luis Buñuel, oso ondo! Oso ondo. Venga, bazen. Bueno, hauek asko daki. Hortzen dakazu enziklopedia hon bat, eh? Bai. Bueno, jarraitu barrio, bale? Venga, A ber, denbora. Zen izan zen munduko lehen herrialdea sexu bereko ezkontzak legeztatzen. uf, Bai, denbora. zein izan zen munduko lehen herrialdea sexu bereko ezkontzak legeztatzen. Mucho. Eta nore galdutuko dut nik hori. Ba, edozein, Dun. Euskeraz bai? Nork izan zen lehenengo herrialdea sexu bereko eskontzak legeztatzen. Oain, bai, ze herrialde lehenengoa. Espainia igual. Venga, probatuko dugu. A ber, Espainia, Espainia? bai. Bai, Venga, denbora. Lauta berrogeita zortzi. frantsesak oan dela gutxi. Hori da, frantsesak duela ez asko. Du aurreratu, Eta Espainian hori onartu dago ja. Onartua bai. Bai. Noiz auskalo. Nik eskatu dizut lehena. Ja, Lehena. Eta uste duzu Espainia dela lehena? ez baino zerbait esan berko, eta haiek bai pentsatzen duten berdina, ba, venga. Bai. Bueno, basango dizut, ez dela Espainia baizik eta Herbereak! Ostra, Holandan! Holanda. Legeztatu zen lehen biziko. Lege indarrean dago 2001an. 2000 batean. 2001etik aurrera, ja sexo bereko ezkontzak edo Ezkontzak onartuak. onartuak edo egiten aldiela. Venga, hoi, Hogei euro. Bueno, ho ere, 120 darama, 120, osea, que pena handirik ez hartu. Bueno, denbora? Ondo iztea, ahi denbora. Ai, denbora. Ahi denbora. 5 minutos, ematen ez dela asko, Ez, baina. baino gero... Lauta berrogeita zortzi. Amabi, galdera Bai, bat. 12 segundo faltatik, 12 segundo. Bueno, ondo pentsatzeko galdera. Bueno, a ver. Bueno, zu flamenko altzea. Ez, Bate flamenko ez? emaztei gustatzen zaio, pixka. Bai, ordone igual etxean igual entzungu duzu, zeo zer edo Gutxi. gutxi. Ez da musika inguruan galdera, Vale. Baina musikarekin zer ikusia badu. Vale, Ea, ikus dezakon. a ver. Denbora, nola deitzen dira Lola Floresen hiru seme alabak? Ostra. Lola Floresen hiru seme alabak. Lola Floresen hiru seme alabak. Lola Floresen hiru seme alabak. Antonio, Rosario. A ver, Vale, Antonio, Rosario y Lolita. denbora. A ver. A ver, Antonio, emakume rubiak zezaten du. Baiet, Seguro? Osea, Antonio, Rosarito y Lolita. eta Lolita. Seguro? Bai, zuzen, oso ondo. Eskerrik asko. Oso ondo. Bueno, 20 euro. Txoi. Txak. Txak, 20 euro. 20 euro. Ja, 5 minutu Bukatu eta ja da. pasatu dira. Bueno, Beraz, ja ez dakitzen bat, asmatu ditu da. a ber, zenbat asmatu dituzu? A ber, Bueno. zenbat diru daukazun, a ber. Hiru, a ver, zenbat, Bat, bi, hiru, hiru, lau, lau, bost, bost, sei, zazpi. Zazpi, oza, egun berrogei euro, txalotu. Zazpi. Egun berrogei euro, Eta baina gaizki. nahi izan ezkero, bikoizten alduzu kantitate hau. Egun berrogei eraman beharrean, 280. Horretarako proba bat egin dituen behar. Ez da zaila. Osa, erraxa dela hau bikoiztea. Baina, noski, bidean geratzen dela diru ere. Orduan, Jolaztea etorri gara, ezta? ba, nik ala uste dut, baina azkenin diru azuria da. Bai, Orduan baina- ez dakit. Jolastuko dugu. Bai. Semeak esan dit, eta ez egin froga, Ez egin proba? Zu bizkarra gaizki dakazu eta ber... Bueno, lasa, ez duzela ez dela gainen eramango hori ez. Nahiko dugu, jolaztea etorri gara. Orduan, bai, orduan, Bai. bos baiet? Bos baiet. Venga, ba, Venga. bos baiet eta indezagun proba. Venga. Txalotu, tipa usarpa. Txalotu. Somin, 280 euro jokoan. A ver, Eta gustatzen zaizuera usardia. Bueno, a ver, proba. a ver. 54 oinetako zenbakia duten 5 lagun ekarri behar dituzu. Vale. Eta hau guztia egiteko, 3 minutu, ja! Azkar!
Jode bai tipo azkarra, Zenbaki da kasu hankian. Nik ere, bot 44 zenbakia. Euske, ze zenbaki, nor dauka 44 zenbaki ja Nirek ere oinetakoa? balio du, baina... 44. zuen galdetu. Behar ditut 5 Bai, lagun. ez dakit dagoen 44. Zenbaki ja oinetakoa? Hemen ez. 40. Ez. Barba. 44 paneria. 44 zenbaki ja, hankian? Ez. Barkatu. Lau. Ez, lau pertsona, etorri. Barkatu, euskaldunak. Ez, 44 zenbaki ja, hankian. 42. Proba, Barkatu, Londo. 42 zenbaki hankian. Londo, 44. Gainditzeko, venga, mesedez. Hori ez teki. Ez du jartzen 44. Zenbat zaudete? Bueno, gero neurtuko dut, ze nik ere baut 44. Venga, Barkatu, Txomin, venga. No. Ez du jartzen. Bueno, lasai. Zutazio nahi, zutazio. Barkatu, euskalduna. Euskalduna, 42 zenbaki ja. Hankian 44. Barriola, Marian. Bai, ez? Antzekoa dia. Bueno, a ver, Txomin, zer? Barkatu, 44. 44 zenbaki ja. Azkar. 44 zenbaki ja. 44. Iñor, Toma, Txomin. soy Bita, 44. 5 segundo. 44, etorri. Bita, 5. Venga, torri. Azkar. Venga, Berteiru, venga. Berteiru. A ver, berroitala zenbaki, a ver, hemen vuelta, a ver. 44. Vale, ba, etorri. Zenek. Vale. Venga, a ver. 44 zenbaki ja. 44 zenbaki hankian. Ontsa tamango, ondo. Barkatu, euskalduna. Eta guztia dia 5 lagun. Venga. Venga, mesedez, etorri. Etorri. Vale. Bi. Vale. Iru, beste bi, bai. Venga. Bi Kasu, ikustu. zuze zenbaki da kasu. Ni daukat 44. Venga. Bai, ni. Tarri. A ver, eta bestia, laguarren onda bestia. Ba, bi, iru, lau. 5 lagun dia, 5. Venga. Beste bat. 44, orkua. 44. Bueno, a ver, Iñor. 44. Konprobatu barrio, a ver. Barkatu, euskeraz. Nu jartzen duen Ez. Zenbaki ja 44. A ver, Eta. jarri nean duan, a ver. Ai. Bai, Venga. 44, ondo. Azkar. Venga, Txomin. Azkar. Venga, más segundo, falta, Bai. venga. A ver. ¡Demora! Harto rasa. Venga, harto lasai. A ver, konprobazioa. Berriak, a ver, 44. A ver. 44 oso ondo. 44, a ver. A ver, jarriola. Bueno, oso ondo. Bueno, bat, bi, iru, lau, jode, 6. Torri Sei, Txomin. zazpi. 6, eta zuk ere 44. Bai. Eta nik ere 44. Kriston jendia. 5 ekarri bartzen ditut. Eta dena 3 minututan. Denbora asko. Zenbakiak lortuta, ibilitze asko korrika. Txomin, 2 segundongatik. 2 segundongatik. 2. Txomin! Proba gainditu da! Zorionak! Mira, Bita 48. Bita berroita. asko, Neita ez geunik egola Eskerrik ingo. asko. Bita 48. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, benetan. Mila esker, Eskerrik asko, eskerrik asko. Venga. Ondo, eskerrik asko. Zuei esker zenbat diru lortu duzu, 200. Ez dakit. Zenbat, 200. 80. 280 da, ezta? Bai. 280, orduan. Ondo. Txoin, kontua pixkat. Uf. A ver, 280 euro. Txalo, bero bat. Eta nahi gozu bera, eta kroneta sartzen la txuretza. Venga, eta ni bani joa, venga, txondeo.